Hane beiti Arriola, beti ere gustatzen jate bigarren abizen esati, ezta? Orduan, hane beiti Arriola, 53 urte dazkat, Elgoibartarra, jaixotzez, eta bihotzez ere bai? 53 urtean Elgoibarren bizi izan da izan. Eskondutana, 30 urtean, eta 3 seme alaba ditut. Eta bigarren bilobokiko dut, oseak, bai. Ikasketa maila, badakizue, medikuntza lizentziaduna naiz, arlo hortan lan egin dut urgentzietan eta enpresetako zerak ordezkapenak eitzen. Enpresetan ordezkapen horiek egin da teknikari beste ikastaro bat, eta orduan prebentzioko teknikari, goi mailako teknikari titulua atera ere bai, eta orduan, bueno. Baina nire eskarmenturik handixena da segurtasun sailean egon nitzala irakasle gainera, babes zibileko irakasle izan nitzan, 11 urtean, eta gero jo nitzan prebentzio arlora segurtasun sailean bertan, beste urte bete egon nitzan, alkatetzara etorri naizen arte. Baina aurreko legealdixan ere bai, alkate naizen aurreko legealdixan, euskerako zinegotzi izan nitzan, eta barne saileko, pertsonal saileko zinegotzi arduradun ere bai. Bai, pentsau izan dugu lehen hau ere bai, Pentsau izan dugu lehen hau ere bai, askozekin errezagoa izango zen. Bueno, plenua badakizue zabala diala. Mundu guztiantzako atia zabalikan egoten dela. Eta esan genduan, bideo bitxartez, bideoaktak eta jasoko genitzula gainera eta dana. Baina, baliabideak etziala egokixak eta ekipamentuak etziala egokixak eta ez dugu sola zen. Baina datorren legealdirako ipini behar ditugu basiak eta danak, hau gauzak azkenean digitalidadia badakizue, oin dauela al orden del dia esaten da moduan, ezta? Eta orduan saiatuko gara. Hau ere bai aurre ikusitza egon izan dira, eta badakizue, gure partetikan ere bai beti izan dela, bidegorrixak gure kompetentzia espadia ere bai, bai bultzatzia, bai. Orduan ertenzian gainera aurreko plenu txikixan, umiekin euk egin duen plenu txikixan agenda 21 barruan daudenak, oin dala gutxi, argitaratu berri dan, ikertu berri dan, mugikortasun plana dala, eta bat eta bestia, eta, hiru hildo, hiru bide markatzezian bai bizikleteruentzako eta hori dana. Hortan jarraitzen dugu, beti ere eskatzen eta bultzatzen bidegorrixena, baina badakizue oin beste bidegorri bat daukagula martxan. Eta ari ere, behintzat itxatzia nahi nion galdera goin dabanari ere bai, hortan ere bai, saiatuko bagara ere bai, badatorrela bestia. Eibartik Maltzagaraino lotuko diguna, Eibarrekin, baina gu ondio arutzapungo gara, eta nahi izango dugu, gure bailara, Debabarrena dana lotuta eukitzeko, Atzolatik, Mendarora eta dana saiatzen bagara lotzen ere bai, bestetikan ere bai, sola luzeraino ere nahi dugu, eta gero handikan junde isela bidea, Isa Gasteizeraino aiatzen da moduan, ezta? Hemen egin behar duguna da bultzatu herritarrok herrixan erostia. Eta horretarako guk egin ditugu saiakera batzuk, txikitsuak izalizke, adibidez Merkatu plazan. Merkatu plazan obra txiki bat eitxean nahi dugu, pixkate erakargarri xaua izan deixen, bai? Eta egin ditugun beste gauza batzuk, obrez gain, horrek izalizke, diru laguntzez gain. Bastakit nik adibidez, Merkatu plazan jendeak erosteko, Elgoibarren erosteko, batzuek egatzen dira, igual irisgarritxasuna, mugikortasuna ez dela hain erreza. Orduan, bakar bat jartzen ditugu, jendeak erosi deixen hemen eta etxera eroan ditzan karroiek, botzak, dana dalakoa. Edo,
dendetan, merkataritza suspertzeko, Elgoibarko dendetan, bonuak atara izan ditugu, zinera juteko, errekuantzokira juteko beste sari batzuk ematen ditugu, ematen ditugun sarixetan ere bai, saiatzen gara, erosi deixezen bonuak ematen Elgoibarko merkataritzan erosteko, dendetan erosteko, gara, eta gainera ikertu dugu, perkuan bitxartez badakizue perkua izaten dela merkataritza suspertzeko eta egiten den ikerketatzeko bat, 4, 5, 6, 7, 8 urtean markatzen dizuna estrategia batzuk, eta hori egin da daukagu, eta horren arira ere bai, jungo gara gauzatxoak ezartzen. Hombre, gure erabaki gehienetan herritarra daukagu zentzua. Gure elgoibartarrak eta elgoibarrentzako gaude hemen, udaletxean, eta elgoibartarrek aukeratu baitxue. Orduan, badakizue, jundan urtean parte hartze zera baten genduan prozesu bat, nun da guk aurkezten genitxun proiektu batzuk, eta herritarrek aukeratu biazitxuen proiektu, lehen etzi biazitxuen proiektu horien zerrendatutako proiektu horietatik, tokatze zianak, aurrekontu parte hartzaile hortan, lagagendualako partida bat, jendeak aukeratzen zituen, horrek gazteu arte. Baina bestela ere bai, oin hartzen dian gauza pila bat dia, azkenean, parte hartze prozesu bat egon dalako. Parte hartze entzute prozesu bat egon dalako, eta nik pentsatzen dut horrek ere bai badaukala parte hartze puntu hori. Orduan, adibidez, oinengo dian zerak igerilekua, parte hartze hori, entzute hori, horrek eurok esan dakoa, herritarrak esan dako zeretara esan dakoan erantzutera, oeskaren erantzutera dixe, zein gehiago, bidegorrixen alen berbain dugula, komuna jartzera guaz, maltzagako bidegorrixan, eta ja jartzera guaz udara ontarako, ja topo dugulako nondikan ekarri hura, ez dakinik beste gauza batzuk eta eskaerak eta batzen dianak udaletxean adibidez, eta igual ez diana gure kompetentzia diala sarata itxen da autopistiak AP8-ak, han ere bai pantaila akustikoa jartzera guaz, sarata hori murrizteko eta eragin eukiko dau herritar askorengan. Holako gauzatxoak, esaten du gauzatxoak, baina izan lizkenak pixkate eraginkorrak, dia herritarren eskaeren erantzuna. Holako mejor bat, izan dixena lagunkoia, elgoibartarrentzako bizigarrixa. Beraien dinamika guztietan asetuko dituena, bai kiroletan, bai aizialdian, hezkuntzan. Elgoibartar bat jaixotzen denetik hiltzen den arte, Elgoibarren bere bizikalitate hori hobetze aldera eta bere ongizate hori hobetze aldera bermatuta eukiko dituan hildo guztiak behintzat lotuta eukiditzan Elgoibar. Hemen badaukanik eskarmentu pixkat umiekin, ezta? Ze badaukat esperientzia umiekin joten. 3 seme-alaba dazkatela esan dizuet, dia danak adin diferentietakoak eta bigarren biloba ikuiko dut ere bai. Baina eske 6 anai arreben artean zaharrena naiz, haiekin ere bai irten izan naiz. Parkia badazkagu alde guztietan, baina oingo legealdi hontan ere bai, ni alkateen naizen legealdi hontan eta bukatzear dago honetan, 4 parke berri ditugu. Auzo guztietan saiatzen gara beti umientzako parkeen bat, aizialdi parkeen bat, nagusixentzako parkeen bat, bintzate, olako esparruen bat jartzen, bai? Eta 4 parke berri horiez gain, kontuan euki behar duzuen beste hori eskatzen zigutena, umiek skate park hori egin dugula, legealdi honetan,
eta jarraitzuko dugula, danetan, bentsat oso guztietan, egon deixen horrelako esparruen bat, eremuen bat, mientzako izan deixena. Oso sensibilizauta nago ni gai horrekin, ez dakitz o ama naizelako, o amama naizelako, o aizta zarra naizelako, bai. Ni pentsatzen dutelako, 4 urtean demostrau dutela, emandako hitza betetzen dutela, osea, bete etxen dut. Eta ondio, gustau izan jatzue 4 urtean indutena, urreko 4 urteetan ere holaxe jarraitzen nahi dutelako.